Debagoieneko mugagen ditu, eta Legazpira etorri gara gaur. Berton jokatu da eta 56. Gipuzkoako Euskal Artzaintzeko txapelketa. Lehian, 3 debagoien dar. Jose Mari Bengoa, Oñatiarra, Seu txakurrarekin, Miguel Arregi Oñatiarra, Goiz txakurrarekin, eta Jesus Mari Plazaola, Bat txakurrarekin. Entzun da egun euren hotzetatik, zelago izan den esperientzia. Hemengoz Miguel Arregikin, gorko parte hartzeetako bat. Zer modu izan da, Mikel? Bueno, niretzako taine ondo ez txakorra etxate ibili zuzen, etxien elegan debitzen, baina kanpoat horri da ez da gitzen pasasegon, jendia honeatik garetik kaso gutxinoz. Igual, hainbeste jendeekin eta urduri jarten dira. Guri ementzepai, niri ementzepai, gaur oso egun celebri ekusi zot, deneko ditarta izoka nervioso eta kaso gutxinoz. Baina penea, debagoienako bakarra bestauela aurrera inez. Bai, hori da, eta, bueno, besta baten izan behar goxo, besta baten. Bai, baina, holakotan jende asko, urte askotan zeharra ibili izan zai, 2023an be txapelata eta aurrera ube segileko asmotan ez? Bueno, oin dio pixka jarritu egin goxo, hemen gaztia petxo gai holako ilusio hondiketako auro hemen oin dio jarripena porro demuteko asmoak egin. Holakotan errelebua badau, ala zela ikusten duzu etorkizuna? Ez errelebu gaina herri danetako kontua, hemen txakurrik eixen, beste Naparru aldien behar urten konkursuen kopurua bete izin ja, araban bigo alda etorkizun oso baltza. Zaletasuna bada ikusten denatik, jente pila gerturatu ikustea? Bai, gaur hemen Legazpin jente pila desentia, hartzai eguna izan da mugen, horrein ondorien, jente asko, gaur, bai. Beste herri batzutan araban da, Naparruan uarte haragiren da, tremendoko jente pila oso, konkurso politia egin zuen da, bai. Jesus Mari Plazaola arrazadarra egin gauz. Bueno, Jesus Mari, zer moduz da? Bueno, nik uste dut konkursu orokorrien nik txukune izan dela. Batek eukilako jarrerekin ondo gustora? Bai, nik txakurra hau oin dela 2 urte hartu nahuen, ez da niri izen, eta txakur bat ondo jartera esku aldaketan eta hola kosta egin da. Oker ez baldin manau denporat egon zinean txapelketa ekitzila, aurreko urtean txapelketa hontan bueltau zinean, batekin bere lehenengo txapelketa izan zena. Zer modu izan da urteteko garapen hori? Bueno, nik utzi nion osasuneko arazotxo batzukatik, eta gero naiz 5 urtien ardi gabe eta ona torri gabe, baina ikusten hau bukatzera zijoala, eta pena bada, ikusten duzu ze jentetza batzen dan, eta bueno, hori ikusite, animan nuitzen pixkat hau aurrera segitzeko partizipetan azti berriro. Aurte komentau du, errelebo falta badau ez? Bai, horre honzan bere garaien oindala ja urtetxo batzuk, igual izango die 25, 30 bat urte, zatikita bat honzan, Euskal Herriko guk bertako txakurgen ibiltze ginen, geho sartu zin koli batzuk, zatikita bat honza, penagarri, zatiketak sekul besti honak, eta bueno, horri dala eta zatikita danien, berez gaztiek ez dinien etorten, jente gutxi. Eta, zozerin leke gaztiak bultatzeko olago txapelketan parte hartzera? Gu bagabitz lan horretan hor badau eskola moduen erabiltzen daune, ze batzuk iteko, kurso batzuk iteko, eta gazte batzuk gaur bekusten da, gazte etorri dio, gazte edo hartzai ze batzuk etorri diela, ardik ez tekuenak edai, eta saiatuko gare behintzet alde horretaipe, bada behintzet jendie etortzera. Jose Mari Bengoa Oñatiarrekin gauz, gaurko debagoieneko beste parte hartzaietako bat, zer modu izan da? Bueno, nik beneuken esperantza hau, ez neugu dute moduan, zetik txakurrak eixeu da, askoz bek eixeu, baina jarten dozu urduri, eta ez toz kasu ikiten, eta gaizki. Askoz bek eixeu daki honek egiten, baina konkursu etxago guztaiten. Da orduan, benek izan. Gutxi gara bera izango zan da.
konforme. Olagotan horreteko ondozko, txakurra iguala enbeste jendekin da urduri jartzen dira, ez? Bai, hau behintzat oso urduri jartzen da, eta ez da muten beria. Baina, bueno, zain gu, badaki zer da konta. Laugarren postua ez da gaizki, ez? Ez, honekin arrisku, ondo inbaleu lehengu izen likien, baina arrisku ondixe, gine da, zeleixen barruen eustia ben eiku egin jot. Batzutan kanpora be igual urteten dauta. Ibilbide handiko personia zaulako txapelketetan, ez da egin gaurkoa zela ikusi osun, jente aldetik da afizioa badauela muten dau. Bai, jentia politxo ikusi dut, eta, bueno, behatzi txakur behon gara, bi neiko txakurrek segul urten bakuak, eta garbi ikusi da, txakurren nauztuak, ibilitxakuak ariketak, ero barrixenak, ez da? Da, ni posik, zatik, bueno, barrixak ikusti ez, zatik, hau ia atzarak adoia, eta barrixak bi eukitia hemen, hor alde hortatik nahiko posik eta jentia, bai, jentia politxo onda. Aspektu hortan, errelegua ez daki bat horren, badauen, ez dauen? Hoi niko zaila dok, zatik hartzantza berak adoia, eta bai, badauz jentia, txakurre guztetak onata, nahiko justuen gabiz danope. Gente animo egun behar ez orduan parte hartzeko. Bai, eta gauza politia da, oin. Claro, osinek ardirik ez daukonak zaila hoitxezako hemen parte hartzia, zatik txakurra gardixe bidau, lana bidau. Eta 3-4 entrenamentu ina bakarrik ez da zamurrea. Hemen ez da etxien moruen, hemen txakurra estresago hau izaten da, ordenak pilo bat emutetzau askotan alperrik igual, da hola ebilten gara. Bueno, Esteban, zer moduz fan da txapelketia? Bueno, gu oso gustora geratu gaz, alde batetik aurten berritasun zer bat bageunkan, hartzain berri bat, eta gero bestaletik egualdizek eta be lagundu dozku, jente asko gonda, eta, nik uste dute, lanak danetik ikusi ditugu, eta, posik. Irabazlea merezitza? Bai, nik usteo baietz. Lehenengo lanien, hemen suerti ebe bada zatitxo bat. Lehenengo lanien tokau jako hartalde barrixe, gero justo eskerraldetik tokau jako eta hor hartaldiek handik irtete zanez, iesaiteko joera ondixaua zeukan, eta orduan hor, horreatik eta gero egisa da iazko txapeldunak oso lan honain jauelako, bera zeratxu hau zeuan. Baina, bigarren lana oso nahin jau, eta nik uste dut, bi lanak kontutan hartuta, dudaipari, bera merezitza, bai. Bene igual, irude bago indarrak lehenengo ariketan kale afandiela ez? Bai, penatxue da. Gu debago indargaren aldetik, berez, gure antolaketia bera Gipuzkoa mailakoa da, eta baina, euki ditue, euren garai honak, euki ditugu, debago indarrek, hainbat txapel, hainbat bider irabazi izan daue txapela, urten ez da posible izan. Baina, torriko da, urrengo baten torriko da, eta bai. Oin bizita garrantzitsu daku, Euskal Herriko txapelketia, baiaran berezik esanguratsua oinatikua, ez da egizela dozen bitxapelketa horrek? Ara joaten die, Euskal Herrikora joaten die herrialde bakotxeko txapeldun da txapeldun hordiek. Herrialdeko partaideko puru handixe bada 3 bai, joan lizke, eta hori da Gipuzkoako kasua. Eta gero hori datorren zapatuan izango da, eta 21 berriz, hilan 21 gaur 15, Oñatin nazioarteko txapelketa. Eta horretarako prestaketa lanak ja aurreratuta. Eta olakotxe dirua aukitzen daun, eta egun eder bat tokatzen den, kasu bakoitzean.